Hemen agertzen azni nire amaren besuetan, nik hemen urtebete tardi, urtebete tardi, holako bat eukiko neban, ezta? Orduen hemen dagoz nire aita, alde batien, eta nire ama eta ni bere besuetan, eta hori da, argazkia, niretzako argazki berezia, ezta? Ez egun aukerari politika egiteko eta politikoa izateko. Orduen zeinukan aukera bakarra zan, abertzalea bazenan, zure aberria defenditzeko. Eta zure gizartea defenditzeko. Eta diktaduraren kontra lan egiteko, hori ezan politika egitea. Nahi dugu kalea kontrolatzea. Eta orduen zuen ardura izango da kalea kontrolatzea. Baina horretarako Don Juan Bierko duguz beste gauza batzu. Bai, eta horre beste gauza prez egongo dira momentu horretarako. Danokanekien zer zan, beste gauza ditzera armak egitea. Bezperan garaikotxeak utzi dituen jaularitza. Hau, pentsaurreko bat emon, sustituzio bat behar genuen. Hau batez hartu zen arrantzari proposamen egiteko? Bai. Nik uste dut gaupasa osoa egin genuela. Bai, gaupasa osoa egin duen. Eta baietz esan gabe atea zen. Ez netzuen, baietzik ez Hone lehendakari izateko baietzik ez zuen. Baina osetzik ez zuen esan. Hori beti da pauso bat. Osetzik ez zuen esan. Osea, hola nago zein neurtzen, Lehendakari berria hautatu dugu. Karo, bera galen inguruen beti ukatu dituzten dana. Ekiz fanatua zein da. Baina oso zuk ez dut izango, zuk ez dut izango. Zerra ditu bine zu bakarzun listan. Arzaiusek adirazi zuen, 14 urte horiek alperrik galdutakoak izan ziren edo horrelako zerbait. Zure alderdiko... Baina, bueno, Arzaiusek gauz asko esaten zituzen, ez da... Berarekin gaizki bukatu zenuen? Nik esango nuke niko gaizki. Nik ez berakaz, baina nipez do beranearekin bai. Lehendakari zen izan nien, oso ondo konpondu izan ginen, baina ikusten da bere barruen hor geratu zara zeo zer.